gustado mucho. Siempre está gustando. Ya, pero ahora ya. Ahora ya es como eso. Es que ellos lo hacen así. Vale. Sí, ya lo entiendo. Mañana ya ni pide porque sabe. Jesús. Eskolan badiote, ez duzu balio, etxean gurasoa dira arerio, lagunak baso egiten ezagunez adio, gorputzari etxipena usaia badario, urretxu malatxoko bat oso egokia, tren estazio zahar bat duzu geltokia, zalantzak usatu eta ireki atia, etxe honan beti dago batentzako tokia, ongi etorri gaztelekura, guztiok norbait izaten garen mundura. Ongi etorri gaztelekura, maitasuna eta askatasuna zentzuna. Lanean bazabiltza robot bat bezala, hipotekaren zama ezin kendu ernez, bikoteak esan badizu ez ditu mesedez, ez zara ondo sentitzen ta ez duzu ezerrez, gaztelekuaren barruan giro zoragarria, hipoteka eta lana ez da horren larria, jendeak hemen badauka berezko grazia, nahi gabe sendatuko da zure tristezia. Eskerrik asko gaztelekua, nora ezean gabiltzan asko den tempua. Eskerrik asko gaztelekua, nekatu ontzak atxe eta ontzazua. Zortzi arkuren artean hainbeste zirrara, barraren atzekaldean beti irrifarra, hainbat historio kontatu beharra, milekintza egiteko gogo eta indarra, Kataizona irratietan bere aldizkaria, Refeka Huetelinen emandako itzatia, hamaika kontzertu eta hauetan paria, hemen aurkituko duzu bigarren familia. Bueno, orain bai, eskerrik asko guzti guztioi etortzeagatik, bereziki gaztetxean aritzen zareten hor, eta banan-banan, gaztetxean lan egiten duzuen hor, ekintza guzti hauek antolatu. Bertxoskoan eizenean txalo batzuek.
Jon, buena, Somonik.